Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusiak, Txomin Zaratzaga eta Xabier Meñika Euskal Abertzaleek emandako opari berezia jaso du ostegunean ustailako 28. Izan ere, aldundiaren ekitaldi batean, diktadura ostean, erabili zen lehenengo ikurrina eman diote. Mila 1977ko otsailaren 28an, El Quijote lanaren euskarazko itzulpena aurkeztu zuten Bizkaiko Foru Aldundian, eta ekitaldi horretan ikurrina bat jarri zen. Hilabete bat lehenago, legeztatu zuten euskal ikur hori. Francisco Amorortu jauna izan zen aurkezpenaren buru, eta gonbidatuen artean zenbait kontsul egon ziren. Amorortu orduko aldundiaren presidentea eta Durangoko alkatea zen. Lehenik, Jose Luis Bilbaok eskerrak eman dizkie Zaratzagari eta Meñakari, eta esan die plaka bat ezarriko diotela ikurrinari nondik datorren azaltzeko. Halaber, foru jauregiaren toki izanguratsu batean gordeko duela adierazi die. Modu horretan, jauregira joaten diren bisitariek euskal ikur horren historia ezagutu eta gogoratu ahal izango dute. Txomin Zaratzagak, Xabier Meñikak eta Jose Luis Bilbaok gogora ekarri dituzte ikurrina debekatuta zegoeneko urteak, eta bolada hartako pasadizo batzuk kontatu dizkiote elkarri.